Kaixo, Xabi! Haupa, kaixo, egunon, zer moduz ongi? Ondo eta zu? Bai, oso ongi eta oso gustora hemen egoteatik eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Zeluzioa zukin egotea benetan, Xabi. Bueno, poste naiz. Xabi ezukia oriokoa zartzeu, gizagete zentziak ikasitakoa okebezu banago zergaitik. Bueno, giza zientzia komunikazioa, galdera zabala da, nondikan hartzen dan, bai, zenik ikasketetara oso berandu iritsi nintzen, ni ikasten unibertsitatean hasi nintzen, 25-26 urterekin. Eta ordura arte, ibili nintzen, egin lanbide heziketa ikasi nuen, eraikuntzan lanen ibili nintzen, ostalaritzan, baserrian, probatu nituen lan pila bat egin nituen, eta iritsi zen nire bizitzako momentu bat, ikasketak egin behar nitula, edo animatu ninduten ingurukoek, karrera bat egitera, eta komunikaziotik bideratu beharko nituzkela, eta asko lagundu ziaten nire ingurukoek, eta orduan ikusi genuen giza zientzien komunikazioa, aukera polita izan zitekela niretzat, komunikazioa betian nik gustatu izan zaidalako, hitz egitea, ezta? Jendearekin hitz egitea, gogan zurekin bezala, eta jendaurrean gauzak esateko, gustora sentitzen itzela momentu hortan, eta gaitasun hori ere baneukan edo ondo garatuta neukan, eta orduan giza zientzian komunikazioa aukeratu nun, komunikazioan gehiago lantzen jarraitzeko. Mundu berri bat deskubrituko zenuen, ez? Bai, mundu berri bat, bai. Ordura arte lanean nenbilen, lan desberdina gainea, eta bai, ja neon enfokatuta goizetik gauera lanean egotera produkzioko fabriketan ere ibilitakoa naiz. 3 turnotan naiz, goizean, arratsaldean, gauean denetarik probatuta neukan, eta enfokatuta neukan nire bizitza, soldata bat, etxe bat, bizkat abiatuta nengon direzio horretan, eta eten nuen, puskatu nuen denarekin, eta derrepente unibertsitatean ikusi nuen nire burua, eta gogatzen naiz, lujo handi bat izan zela goizean gelara sartu, eta geldik egotea, eta entzutea, irakasleek esaten zuten entzutea, eta ikastea, eta sekulako ilusioz eta gogo handiz gogoratzen ditute unibertsitateko garaiak, eta mundu berri bat ezagutu nuen, batez ere, jende gazteago garekin nengoen, nik 25-26 urte nituen, bereiek 18 zituzten, 8 urte gehiago neuzkan, eta 8 urte gehiago adin horretan asko da, bereientzat nintzen aitona bat, ezta? Eta bereiek ikusten dituten pixkat, heldua bezala, ezta? Eta, jende berria, gazte jendea, eta mundu berri bat, bai. Ni bezala esan duzu, 25 urtekin zaitu zinela, nintzatoren astean dakar proba unibertsitatea sartzeko 25 urteko gakoentzako proba, eta... Nik hori egin nuen? Bai! Froga hori bera, bai? Nire, bai! Amon komuneko probak, eta gero espezifikoak. Bai. Zuk nondik juntzinen zientzia sozialez eta juridikaz. Nik nondikan jo nintzen? Zerrama. Zerrama, zientziak hartuko nituen, aspaldiko kontua zientziak hartuko nituen, uste dut, bai. Eta datoren astean. Astean daukazu proba. Nik garai hori ere gogatzen dut, 25 urtetik gorako unibertsitaterako akzesoa esaten zain azalera, Bai, nik ere egin nuen, zarautzen egin nituenik ikasketa horiek, eta horiek ere gogoratzen ditut, garai hartan egiten nuen asko estudiatu eta ikasi, gogo handia neukan. Eta gero unibertsitaterako azterketa egiten dizute gero, ezta? Oso justu gainditu nuen gogoratzen dut, atera nuela 4,5 azpitik, eta gero errekurso bat edo reklamazio bat aurkeztu nuen, eta gero begiratu zidaten berriz, eta azkenean onartu ninduten, eta eukin nuen hor justu, ibil nintzen justu, eta gero begira. Zagatik bloke bakoitzak media laukoa da. Hori da. Baina, claro, notatuta da,
tekoa izan behar du. Hori da, hori da. Zabitaini akzesokoak gara. Hori da, bai. Opa! Opa, Opa, akzeso. Zabi, baina dagoeneko bertxotan zinen, edo ez. Bai, bertxotan betianik. Bai, bertxotan hasi nintzen 9 urterekin, 9 urte nituela, gogoratzen dut ikastolan geundela egun batean, eta pasatzen irakasle bat galdetuz bertso eskola bat abiatu nahi du Orioko ikastolan, eta batek apuntatu nahi du, eta gogoratzen dut egun hartan besoa altxan nuela, ni bai, eta geroztik, gaur arte, ja, 36 urte ja bertxotan hasi nintzenetik, 9 urterekin hasi nintzen, eta handik pixkanaka, gaur arte. Txikitatik eduki duzula publikoan agertzeko gogoa hori. Ez dakit gogoa, baina inkonstienteki izan zen, eta gero, garai hartan 9 urtekin hasi, eta gero oso goiz eskolarteko txapelketetara ere banaka joaten ginen, eta garai hartan oso umetan jantzen gintuen egoerak jende aurrean, eta gogoratzen dut, oso mutikozkorra ginela herriko plazan jende aurrean herrian Orion izan zen gure lehenbiziko jende aurreko bertso saioa, eta gero eskolarteko lehiaketetan da oso txikia ginela, garai hartako kiroldegi eta antzokietan eta beste ondoko herrietako umeekin eta nahastuta, eta gaia jarrita bertso bat gaiari kantatzea, eta laguinak eman da, eta ariketak, oso goiz hasi ginen jende aurrean, inkonstienteki, baina oso goiz. Eta okerez banago, Xabi, 2009an txapelketa nagusian egon zinen, ez? Urteekin oso txarra naiz, baina txapelketa nagusian abestu dut, Gipuzkoan ongi sailkatuta bakizu hori izaten da, lehenbizi herrialdeko txapelketak egiten dira, lurralde bakoitzak dauka bere txapelketa, Gipuzkoa dauka berea, Siberuak, Nafarroak eta Lapurdi daukate berea, Nafarroak ere provintzia bakoitzak, eta gero, provintzia bakoitzaren, txapelketa bakoitzaren sailkapena kontuan hartuta, Euskal Herriko txapelketa nagusia egiten da, eta Euskal Herriko txapelketa nagusia kantatu nuen, izan nuen aukerari leitzan nabestu nuen, okerrez bali banaiz. Nola egamete zenitun saioak, zergatik niri oso uguruki jartzen dira tentsioa. Gaia ematetik betxoa botatze gainako tentsio hori. Nola egameten zenuzu? Albezin ondoen, ezta? Hori izaten da, momentu importantea hori da, zure izena esan eta zutik jartzezeanean, eta gaia jartzen dizute, bakarka edo binaka edo dena delako ariketa, eta hor ez dago atzera iterik, hor aurre egin behar duzu. Gai jartzaileak gaia jartzen dizu, eta denbora aurrera doa, eta zenbat eta azkarrago hobe, baina azkarregi ere ez da ona izaten, denbora gehiagire itxarotea ere ez da ona, hor kudeaketa hori oso importantea, denboraren kudeaketa, urduritasuna, tentsioaren kudeaketa, eta enuke esango ni oso patxarosoa izan nahi zenik, ez dut uste hori denik nire ezaugarria, neko urduria eta barrutik eramaten duana, baina banaizela esango nuke, edo banintzela txapelketan bintzat, eta alik eta ondoen, ez dakit, hori da sekretua. Zein esango zenuke zala edo dala zure helburua bertso munduan. Helburua? Inoiz, uste ez dutela inoiz euki helburu oso garbirik, bagindua zen, nik uste dut helburua zela bidea egitea, bagindua zen, bagoaz, oso umetan ikasi genuen bertsotan, eta bertsolaritzaren mundua oso egituratutako sistema badela esango nuke, hezkuntza arautuko bertso eskolak, hezkuntzatik kanporako herriko bertso eskolak, inguruko sariketak, herrian edo ondoko bailarako sariketak, lurraldekako txapelketak, txapelketa nagusia, dena oso ondo egituratuta dago, eta beti genituen aukerak hemen parte hartzeko, ona joateko, ona etortzeko,
eta aprobetxatzen genituen aukera guzti hori denak, eta hor sartzen ginen, eta helburua zen bidea egitea, beti. Ez genuen inoiz pentsatu, ez dukat nik oroitzapenik Euskal Herriko txapelketako finalean abestu nahi dute. Ez dute, beti bidea egitea, hori izan da helburua. Baina bertsoak ere asko emango zizu. Asko. Hortaz oso konstiente naiz. Bertsoak, nik uste dute, lehenbizi etxea dela, ez da, etxeen erakusten dizute, kultura bat, balore batzuk, hizkuntzari maitasuna, bertsolaritzari ere bai, eta hortik abiatzen da dena, ez da? Gero nik uste dute, edo ez, bakoitzak bere egoera eta bere realitatea dauzka etxean, baina nire kasuan mintzat etxetik hori jaso nuen, bai hizkuntza eta bai lurrari eta herriari eta gure ohiturei eta tradizioei eta maitasuna, eta hortik abiatuta bertso eskolak egoak ematen dizkizu ez da, eta laguntzen dizu jolasten eta egan egiten, eta bai, bertso eskolak niri eman didana da hitzekin jolasteko gaitasun hori landu, jende aurrean egoteko kudeaketa hori ez, tensioaren kudeaketa hori landu urte askotan, ondo pasatuz eta askotan inkonstienteki, baina eta gero konturatu naiz, profesionalki horrek, haize alda jartzen dizula eta laguntzen dizula, bai. Bertso irakaslea ere jarretu. Bai, bertso irakaslea izan nintzen Zumaian, goatzen nahi Zumaiara joaten nintzela, 5 urte zeo izan nintzen Zumaian bertso irakasle, Orion ere urte pila bat, Igeldon ere izan ginen. Bai, eta ondo, gustora pozik gogoratzen ditut baita ere garai horiek, gu gazteak ginen, eta gu baino gaztexeagoak ziren beste ume batzuri ematen genien askotan, helduei ere bai, gu baino helduagoi ere bai, eta abentura polita izan zen. Eta nola pasatzen da bertsolari bat telebistara, eske maialean galdetu nion, eta guanik ulerritu gabe nago. Bertsolaritza azkenean komunikazioa da, hitzarekin jolastea da. Zuk zerbait daukazu kontatzeko, mezua daukazu esateko, eta aurrean daukazu norbait zure mezua entzuteko prest dagoena. Uste dut, zentzu hortan, telebista, antzekoa dela, ez da? Zuk daukazu zerbait esateko, eta aurrean nahiko zenuke norbait egotea, zuk esateko daukazun hori entzuteko edo ikusteko, ez da? Nire kasuan irratira egin nuen lehenbizi salto, eta irratian egin nuen nire ustez nire karreraren edo profesionalki Euskal Irratia izan dela niri erakutsi didana kazetaritza, esataritza, programa bat zuzentzen, gidoiak idazten, esateko daukazun hori txukun eta aldan ondoen esaten eta komunikazioaren mundu hori hobeto lantzen irratiak lagundu dit. Eta gero etorri zen telefono dei bat, telebistako proposamen batekin, eta horri zen beste salto bat, beste medio bat, irudiaren munduan sartu, eta baiezkoa eman nuen eta hementxe nago. Eta eguneko bat, eta gainera zuzenekoa. Zuzenekoa, bai. Eta asko nekatzen du zuzenekoak, irratian ere zuzenen aritzen ginen, baina irratian ere kasuan ni neukan ardura, behar bada zen irratian lan talde batean geunden, eta etzen nire ardura saio hori aurkeztea edo talde hori gidatzea edo aurrera eramatea, ezta? Eta gehiago egiten dituen, kalera joan, kaleko kontakizunak, edo erreportaje bat egin, edo esan dezagun, zuhaitz baten adar bat edo osto bat, denon artean osatzen genuela zuhaitza eta nik nire adartxo edo nire ostoa jartzen duela programa horretan, ezta? Eta kasu honetan, telebistan, noski lantalde izugarri badaukagu eta beste zuhaitz bat ari gara egiten, baina kasu honetan, zuhaitz horretan tokatu zait presentzia gehiago izatea, badakizu telebistak ere badu hori, ezta? Norbaitek egon behar du aurrean, eta guri Maialen Dabio tokatu zaigu presentzia hori izatea, baina noski, gure atzean baditugu adarrak, baditugu ostoak eta, era guztietako ezkurrak eta intxaurrak eta frituak eta segulako lantaldea. Eta jogatzen dituzuen gaiak guztietan etzeate gainean jantzita egongo, esan ere
ikasketa bat izaten ari da zuen. Noski, bai, egunero hitz egiten dugu, oso gai, aste honetan adibidez hitz egin dugu, bizitza aldaketa hundi bat izan duen jendearekin, ezta? Eta urrena, tokatzen dira pixka bat, kaleko jendeak bizi dituen gaiak, ez? Edo gaixotasun arraroren bati buruz hitz egin dezakegu, edo aniztasun funtzionalari buruz hitz egin dezakegu, maitasunari buruz, sexuari buruz, ikasketei buruz, denari buruz hitz egiten dugu, familia ereduak, denetarik, era batean edo bestean denok kezkatzen edo ukitzen gaituzten gaiak, eta hori lehenbiziko orduan eta bigarren orduan etortzen da, normalean Euskal Herriko pertsona erreferente bat, ez da, atzo Pantxoa karrera izan genuen, eta gaur Julen Urdei bai korrikalaria izango dugu. Bai, orduan egunero, hor ere kultura, kirola, nazten ditugu gai guztiak, eta beti dago norbait Euskal Herrian zerbait kontatzeko daukana. Ni batzutan bidaltzen dut WhatsAppa, Bidaltzen dut? Bai, bi batzuek era? Haupa, oso ondo. Ederki, eta guk saiatzen gara irakurtzen WhatsAppak, ez ditu asko jasotzen ditugu. Ez ditugu denak irakurtzen, baina azpian jartzen ditugu. Ikusten dituzela ilusioa. Guri ere, bai, ez bidaltzea eskerrik asko, bidaltzeatik. Nire nuke bukatu nahi esabe jakin gabe, zer kezkatzen zaituen mundu honeta. Zergatik gizaki bezala zoriontsua izango zera, baina dena ez da perfektua izango, ez? Zer kezkatzen zaitu. Zer kezkatzen nauen, esan nahi duzu nire kasuan, nire pertsonalki, zer kezkatzen nauen, momentu honetan, nire zilborrari begira jarri ezkero, familia, ez da? Familia gu etxan, bikotea eta 3 umez osatutako familia bat gara, eta gero baditugu, noski aiton amonak, eta, alde batetik eta bestetik, eta lengusuak, eta anaiak eta arrebak, eta oso familia handia gara. Eta, momentu honetan familia, nik esango nuke lehenbizi familia dela nire lehenbiziko prioritatea esango nuke, beraiek nireak, zaten dena, nire jendea, ni maiten nautenak eta nik maite dituanak denak ongi egotea, denak elkarrekin ongi egotea eta gustora eta alden neurri amentzat zoriontsu izatea eta elkarrekin, bai gure pozak eta bai gure minak elkarrekin partekatzea. Gero, lagunak, ez da, lagunak ere beharrezkoak dira eta kezkatzen daute, nire lagunak ere, kezkatu. Esan egu zentzu honean, beraiek ondo egotea eta elkarrekin alditugun momentu honenak pasatzea, elkarrekin gozatzea, eta gero, hortik fokoa zabalduko bagenu pixka bat, nik esango nuke Euskal Herria, ez da, euskera, gure hizkuntza, nor gara, noragoa, zondoari algara, askotan basoa erdi beteta ikusten dugu eta beste askotan erdi hutsa, niri erdi bete ikustea gustatzen zait, eta uste dut gure hizkuntzarekin eta gure kulturgintzarekin oso pauso politak ematen ari gehala eta eman ditugula 50 urte hauetan, ezta? Baina jarraitu behar dugu horretan, ezta? Eta negatibo bintzat, bakit negatibo egoteko arrazoi asko ditugula, baina onari begiratzea gustatzen zait, eta uste dut, ondo ari garela, gero eta hobeto ari garela, baina segi behar dela, segi behar dugula hor, gure borrokan. Munduan gure familia, gure komunitate, euskal komunitate hau munduan kokatzen eta existitzen eta bizitzen, elkarrekin bizitzen eta elkarrekin gozatzen eta gure hizkuntza erabiltzen, erabiltzen eta euskerarekin aurrera egiten. Eguneroko lan bada eta horretan jarraitu beharko. Bai horixe. Sabe, mila esker etortzea benetan. Ez horregatik, eskerrik asko zuri gonbidapenagatik eta asko estimatzen dizut. Miraleko diago, agur gure ikusea. Bai, noski. Agur! Agur, eskerrik asko horregoteatik, nahi zen arte. Agur! Agur!